Bai, sartu? Zantara naiz? Ba, sartu dena. Bale. Eran duz gatoz, Ja. Konturatu naiz. Bai. Kaixo. Zergatik bai bat zarete behin bera. Sartu! Eta naiz? Anda, sartu gari. Zer egin duzu gaur? Sarri! Sartzeko esan du! Beno, gaur dakizuenez, gizarte azterketa ditu. Non zelan berna horre eta zelan berna horre. Horaitze horre liburua, horaitze bertan baratuko dizuet gizarte azterketak eta hasiko zarela ditu. Jarri izena eta gauko bat, mesedez. Zue bai abetu duzu? Bai. Se amaitu ja? Hasiko da zuzentzen. Txarto. Txarto. Ona eta esan, bai? Txarto. Ondo. Beno, oraintxe emango dizuet azterketa notekin. Nik uste duzei, bai. Beno, argoi 0,2. 0,1 eta 0,1. Kakautxa egin duzuet. Kakautxa, baina hau dago probotuta. Orain, gizarteko liburua, hasiko gara gizarte batez, hasiko gara Egiptori buruzko gaia. Egiptoan leki, mesedez? Amazortxo garena? Bai. A ver, esan behar dira zuen, 3 errege famatuak. A ver, ez ezaia Ramon. Baina, zelan Ramon? Egipton Ramon. Baina, zelan Ramon? Zelan? Ramsés. Da Ramsés. Bi Ramsés. A ver, zu, urrengoa. Ezaida zu, urrengoa. Zelan Tutankaramon? No, hori esan da, Tutankamon. Oso ondo. Beno, orain, beraien 3 ezaugarri nagusia. Zuk, ezaida zu bat. Zu, ze zaude lotan? Txo!
Baina kanpoan etxe bertan parte bat egin. Zergatik? Baina dugu. Kanpoan etxe bertan. Zergatik? Venga. A ver, espero du zuek ez izatea inbeste onenak, hau sekula. Zer egiten du honek? Aizu! Venga kanpoan etxe bertan. Venga. Zer? Zeran, euritako airekita klasean. Venga kanpoan etxe bertan, la leche. Beno, eta orain, etxerako lana jarriko dizuete. Lenguaiako fitxa eta gizarteki hirugarren ariketa. Trin. Beno mutiak, banaz. Cagones. Miren, no. ¿Sabes verdad?